Egunon. Gaurkoan Azparnen gaude, iparraldean, eta Jesusen bihotzari dedikatutako kapila bat ikusteragoaz. Hain zuzen ere, 19. mendean, eraikia da eliza hau, edo konpleju hau, hemengo bi apezek, Garat, eta ez da ginor, eta ziren bi apez hemengoak eta Mixolari kongregazio bat fundatu zuten. Gero kongregazio hura desagertu zen, baino 20. mendean, oraindik desagertu horretik, beste apez batek erabaki zuen halako erreforma sakon bat egitea, denbora gehiago eman zuten erreforma egiten hau eraikitzen baino, eta 1923 jartzen du Euskal Herriak, Eskual Herriak, Jesusen bihotz sakratuari egindako oso kapila polita, eta hoixe da orain ikusterako azena. Hegoaldean bezala, Ipar Euskal Herrian ere Jesusen bihotzaren debozioak badu halako indarra, eduki izan du behintzat halako tradizioa. Eta kapilatxo hau horren adierazgarri bikain badegu. Lehen esan bezala, 19. mendean sortua izan eraikuntza hau, 1928tik 38ra burutu ziren barruko lan gehienak. Garai hartan superioria izan zen Pierre López de la Vega. Eta berak halako herri suskripzio bat egin zuen, eta hemengo lan guzti hauek egin ahal izateko lortu zen dirua. Gero, esan beharra dago baita ere, geroztik Montméjean, senide famatuak, horiek halako artistak izan du ziren, eta horiek ere parte hartu zutela hemengo dekorazioan. Eta orain dau momentu hontan nahiko berritua gainera, eta ikus daiteke, ze mosaikoak, eta ze bidrierak, eta ze nolako irudiak. Erdi-erdian Jesusen bihotza, eta zatozten iregana ikusi daiteke goian halako letreroa. Eta hauxe dugu, hain zuzen ere, Azparneko Jesusen bihotzaren kapera. Azparne lehengoan bihotza betean, loriatuko gira arratsa artean, elgar besarkatuko iluna jaustean, berritz aurkitzekotan heldu